Bihar, martxoak 9, astelena, Tubos Reunidosek bere plantillari aplikatu nahi dion enplegu erregulazioko espedientearen kontsulta epearen legezko epea betetzen da. Enpresak argi utzi du, gainera, kontsulta aldi honetan guztian ez duela kaleratzeetarako irtenbide alternatiborik bilatzeko asmorik. Justifikaziorik eta bideragarritasunik eza. Gastuen murrizketak dira, inolako logikarik gabe. Plantilla osoaren 25% kaleratzea. Amurrioko plantillaren 30%. Lantegi hori, bitxia bada ere, oso indartuta egon zen 2021-2026 plan estrategikoan. Ia 40 milioi eurorekin diru publikotik sepi kreditutik. Eta 22 milioi euro altzairutegian inbertitu dira, orain dela gutxi arte. Horrek talka egiten du altzairutegi hori ixteko gaur egun duten asmoarekin. Errentagarria ez izatearen aitzakiarekin. Eta hori ere ez da frogatzen aurkeztutako dokumentazioan. Altzairuaren eta logistikaren ekoizpena kanpora ateratzearen ondorio ziurtatzen duten aurrezpena ere ez da frogatu. Datu egiaztaturik eman gabe baieztatzen baitute. Argi daukagu plan horrek egoera kritikoan eta arrisku larrian uzten duela enpresa, zatirik estrategikoena kentzen baitio. Altzairugintzaren baldintza estrategiko hori enpresak berak jasotzen du aurreko industria plan guztietan, eta duela hilabete gutxi arte alderdi sozialarekin 3 hilean behin egiten dituen bilera guztietan. Horrez gain, eskatutako informazioaren zati bat ez dute emango, errekerimendu judiziala izan ezik, eta fede egintza eskatu digute 300 bat kaleratze justifikatzeko. Kaleratzeen instrumentalizazioa xantaia instituzional baterako. Kontsulta aldi honetako bileretan emandako itxaldiengatik, enplegu erregulazioko espediente honetan ikusten dugu 300 bat baituren baiketa. Erreskatea eskatzeko, hau da, sepirekiko eta eusko jaurlaritzarekiko zor publikoaren kopuru handi bat barkatzea, hainbat aldiz hitz egitera iritsi diren kita hori. Tubos Reunidosetik zuzenean edo zeharka bizi diren familia arriskuan jartzea asolagabe, baita Trapaga eta Amurrioko lantegiak hondamendiaren ertzean jarriz ere. Gainera, badirudi alderdi soziala bultzatzen ari direla diru publikoa ez itzultzeko plan honetako saltzaile gisa jardutera, erakunde horien aurrean. Egiturazko neurriak egoeraren araberako arazoetarako. Ameriketako Estatu Batuen mugasergak historikoki koiunturala izan den arazoa dira. Beti erlasatzen baitira, Estatu Batuen eskaria handitzen denean. Oso merkatu hegazkorra da eskariaren eta erabaki politikoen araberakoa. Ez dugu onartuko plantillaren aurkako egiturazko neurririk eta neurri kaltegarririk. Ez da bere lan baldintzak okertuko dituenik ere, egoeraren araberako krisia aprobetxatuz. Gainera, krisi horrek ez du erabat geldiarazi Tubos Reunidosen presentzia Estatu Batuetan. Izan ere, egiaztatu dugu gaur egun herrialde horretarako eskaerak ateratzen jarraitzen dutela, neurriz, bai Amurrion, bai Trapagan. Erakundeak inplikatzea eta enpresaren kudeaketa txarrari irtenbidea ematea nahi dugu, baina laguntza horiei baldintza jartzea, kudeaketa gardena eta etikoa exigituz, langileen enplegua eta etorkizuna ziurtatuko dituena. ESK-ren jarrera. ESK-tik jakinarazi nahi dugu oraindik ez dugula enplegu erregulazioko espediente honetarako justifikaziorik ikusi. Tubos Reunidosen arazo ekonomikoak bere kudeatzaileek sortu dituzte. Erakundeek ahulak boteretsuaren gehiegikerietatik babestu beharko lituzkete, eta ez inoiz gehiegikeria horiek sustatu. Horregatik guztiagatik, Amurrioko eta Trapagarango altzairutegia eta logistika ixteko eta kanpora ateratzeko plana eta enplegu erregulazioko espedientea bertan bera usteko eskatzen dugu.
Bestela, borroka gogortu nahian jarraituko dugu, greba zehaztu gabera iritsi arte. Izan ere, hasieratik uste izan dugu hori dela benetan proportzionala den erantzun bakarra. Euskal Herrian azken hamarkadetan industrian izan den lan erasorik handienetako batentzat. Gure ustez, ezin gara epelak izan alderdi sozialetik eta sindikaletik enplegu erregulazioko espediente hau bezain larria den zerbaitekin. Borroka ez da eten. Borroka da bide bakarra. Gora Tuborro Unidoseko langileon borroka.